Guk onaldu gintzezanean eta gobernu plana egin gendunean 3 ardatz estrategiko martxan jarri genituen, izan zala oparo bizitzeko, osasuntzu bizitzeko eta eroso bizitzeko. Eta 3 ardatz estrategiko horien baitan, gaurko kontratua kokatzen da, baina baita ere gizartekintza aldetik eta niri tokatzen zaidan alde horretatik, hainbat pausu eman ditugu bai osasuntzu eta bai eroso bizitzeko, eta osasuntzu horren baitan kokatzen dugu, edo adibiderik argiena izan daiteke kirol eskaintza bat edo kirol instalazio batzuk, kirola egunean kirol moduan ulertzea, baina guretzako osasuntzu bizitzeak beste kutsu bat deko ez bakarrik kirolarena baizik eta komunitatean dagoen ongizatea, ongizate psikosoziala, ongizate komunitarioa, eta horrein baitan kokatzen da kontratu hau. Ez dugu ulertzen, edo gobernu talde honek ez dugu ulertzen osasuntzu bizitzeko kirol eskaintza bat bakarrik. Kirol eskaintza honen barruan badauze aktibitateak, aktibitatea anitzak, pertsona ezberdinentzat, perfil eta din ezberdinentzat, eta horrek eroaten gaitu gure osasuntzu idea hori beste modu batera garatzen. Kirol instalazio jarduera horren kudeaketaren zerbitzua, eta helburutzatuena gure herritarron bizimodua edo betzea, ezta? Hau izan da herritarron eskakizun historiko bat, gure kiroldegia betidanik gabezia batzuk izan ditu, askotan gure herritarrak azaldu dituztenak, ezta? Eta saiatuko gara zerbitzu honegaz eta hemen martxan dauden obra hauekaz, udatik udan ostean apurbet erantzuten gabezi guztioi, ezta? Hau izan da gure apostu bat, eta gure apostu horren adibidea edo da nola zerbitzu honetan ipini dugun indarra, ezta? Kontratua 4 urteko iraupena izango du, eta izango du 12 milioitik gorako aurrekontu bat. Urtean dira 3 milioi euro gutxi gora bera erabiliko ditugunak galdakoko kirol zerbitzu hauek hobetzeko, eta honek suposatzen du aurreko kontratuagaz konparatu, suposatzen du 85%ko igoera bat. Kontratu berriak kirol zerbitzu berritua disfrutatzeko aukera emango digu, eta ezin dugu esan kiroldegi berri bat izango dugunik, baino bai esan aldugu aprobetxamendu hobea aukingo dugula, guk hemen dugun espazio honen aprobetxamendu hobea izango dugula, ezta? Jadanik obrak, takizuenez urte pare bat ara hori ez martxan, aldagela berriak daude, udako bueltan aldagela berri gehiago egongo dira, okingo ditugu beste 3 espazio kirol zerbitzua hobetzeko, 3 espazio berri, sotoan, eta gero hortik aparte, okingo dugu hemen gauden hau fitness gela hau, 600 metro karratuko fitness gela, espero dugula izatea gure inguruko gimnasio handi eta modernotariko bat, egungo garai eskaeretara egokituta dagoena. Hortik aparte bebai, gure dut nabarmendu aurrekontu horretan eta egin dugun esfortzu horretan, bebai nahi dugula zerbitzura atxikituta dauden langileen baldintza ekonomikoak hobetu. Kontratu berri honi esker, langile bakoitzak izango du soldatan 7.500 euro gordineko igoera urtean, eta honek suposatzen dio udalari urtean 480.000 eurotik gorako
kostua, ezta? Gero kontratu berri honen beste berezitasun bat da, suposatzen dut, imaginatzen duzuen bezala, Usansoloko instalazioak ez daudela zerbitzu honetan, guk hemen zerbitzu honek horretak kiroldegia, Soatzuko kirol eremu, Elezaldeko kiroldegia, Elezaldeko igerelekuak, Kurtzea frontoia eta Prebaiko frontoia kudeatuko ditugu. Eta ere enpresa esleipedunak egingo duena da gaur egun dugun eskaintza kudeatu, ezta? Momentu honetan indarrean dagoen kirol jardueren programaren arabera 21 kirol jarduera desberdin eskaintzen ditugu, 90 bat ikastaroetan banatuta eta 1500 parte hartzaile inguru. Eta espero du gela berri horiek eta fitness aretoari esker parte hartzaileen zenbaki horiek handitzea. Kiroldegi hau 2001an zabaldu zen gitxi gora bera gaur egun ezetu dugun baldintzakaz, berez 25 urte pasatu ondoren, toketan zen egokitzea gure realitatera. Amets eta Asier komentatu duten moduen, gabezi bat edo falta bat onzana ezin de beti olako gimnasio bat eukitea zerbitzu publiko moduen herriari eskaintzeko. Aprobetxatuz gaur egun degugun kontratu amaitzear dauela, kontratu berrien, Asierrek emondu zen datuakaz, eskaintza berri hau zabaldu da, hemen gauzen gelan, behan beste gela bat bardin egongo da, eta hemen landuko direz, bai kardio eta bai muskulazio sistemak, hainbat eremotan, egongo da kardio eremoa, egongo da direz makinak, plakak eta poleanak, egongo direz diskoak, entrenamiento funtzionalak, eta gaur egune arte, ez dugun neuki zerbitzu berriak eskainiko direz, uda pasatu ostean. Orduan berez, eguneratzeaz aparte, pentsan dut apustu handi bete egindala herriari eskaintzeko, gaur egun datu batzuk emonarren, hiru ardatzen nagusi bat kirol arloan, kirol federatuari eskaintzea instalazioak eta diru laguntzak, eskola kirolari bebai, parte hartze kirolari, instalakuntza berri honegaz, zerbitzu berri hauekaz, orain arte dugun falta, usteot beteko dugule, gaur egun, Asierrek aipatu duen moduen, 1500 kursilista edo eukiarren, depoguz 8.500 bazkide inguru, eta suposatzen da, beti bazkide izateagaz emoten duzen abantaiak, zerbitzu honegaz, hainbat jente barri orain arte eskaina ez dela hurbildu gure zerbitzuetara, fitness egitera, aukera hori aprobetxatuz, bazkide berriek bere ekuko dugu zara. El contrato actual finaliza el 31 de agosto de este año. ¿Vale? Nosotros estamos ahora en un proceso de licitación que administrativamente se llama, empezó en el pleno del mes de abril. Estamos ahora en la fase que nos toca ahora, estamos en la fase de licitación, de propuesta, presentación de propuestas, y una vez de que finalice el plazo se hace un estudio técnico y económico de cada una de las propuestas que se pudieran presentar, y eso se elevará al pleno del ayuntamiento para hacer una propuesta de adjudicación. La empresa que salga adjudicataria de todo este proceso será la que tenga la obligación de plantear, según su propia propuesta, llevar a cabo el curso, el planteamiento de cursos que haya, y de equipar el equipamiento técnico de esta sala. Entonces nosotros calculamos que, aunque estemos un poco apretados en los plazos, podamos dentro del siguiente curso escolar ofrecer este nuevo servicio al mismo nivel de los servicios tradicionales que se están impartiendo hasta ahora.